Eta azteko, ba, Imanolez nahola, Maira gonbidatuko dut. Eta Imanolek, ba, bueno, eskatu genion nolabait argazki bat egiteko, marko bat jartzeko, abiatzeko jardunaldi hau, ezta? Demografiaren argitan, ba, hainbat atal, hainbat datu, hainbat ideia, hainbat galdera, seguraski, eta etorkizuneko hainbat printza emango dizkigu. Imanol, behar bada ezagutuko duzue, gaindegia Euskal Herriko Ekonomia eta Gizarte Garapenako behategiko langilea urte askotan izan da, eta demografian analista eta dibulgatzaile edabide askotan, bai? Eta, bueno, egungo Euskal Herriaren auzi demografikoak, hitzaldiarekin, ba, hitza emango dio. Bueno, hitzaldiari ez diogu izenburu aldatu, eh? Nolabait ere, bueno, ikusiko zuen proiektzioaren edukia nolabait adierazteko da. Ba, egun hon, eta zesanik ez, ba, bueno, zera ore handia dela, ba, hemen egotea, gonbidatu izatea, eta bueno, lehenengo hitzaldia ematea. Hori ere sanion bere garaian eta bueno, ba lehenengo hitzaldiaren orea baldin badugu, agian ba ez dakit, ez? Gorputzena gorpu denez, gaindegia zari naiz, ba agian horregatik da. Tira, edozen kasutan, orain 17 urte, gain, ja 18 egitera, gaindegiko harremanen kontuekin hasi ginenean, tau egin behar eta beste egin behar da, esan zioten bazegola aditu bat, Marta Luxan izena zuena, eta oso ondo lagunduko gintuela, eta ja ari zela ordurako lanean, eta gauzetan laguntzen, eta bueno, pues, gaur nerekin batera hemen da, neri aurretik egotea egokitu zai, baina edozen kasutan, aitortu behar dut, bani hemen bali banago, seguraski, aurretik ere Marta ari zelako ja, ez? Ariak mugitzen eta ekarpenak egiten. Ba bueno, ba gaindegiaren 17 urte hoietan beste askok egin duten bezala, baina aitortu behar du, bueno, ba demografiak izan duela bere pisua ibilbide horretan. Bueno, sarreratxo hori eginda eta egia da loreak egin bota ditun galdera eta datuen erdian apunteak hartuta hartuari nintzen, baina tertulian sartzeko banengo bezala, beraz, baina bueno, nerera etorrita elementu utxo bat aipatuko dut, ba behar bada Joseba Azkarragak bota eta loreak ekarri duen kontu horren inguruan, ezta? Bo, gaindegiareko lehenengo gogoeta bat izan zen lurraldea eta hain zuzen ere guk gure buruari esan genion, ba bueno, gaindegiaren eginkizunetako bat zela lurraldearen definizio operatibo bat egitea, zer da Euskal Herria, ezta? Ba, Euskal Herria bihotzean eraman dezakegun eta maila horretan hartuta, eraman dezakegun zerbait baino gehiago zela, ezta? Eta esan genuen, bueno, egingo dugu Euskal Herriaren definizio operatibo bat. Horrek esan nahi zuen ere beste kontu bada eta bueno, eman genizkion bain bat ordu. Eta definizio operatibo horretan, ba, garbi esan genuen, bueno, Euskal Herria zela, ba, zera, ezta, lurralde unitate jasangarri bat. Ba, dimensioa gatik, zituen ezaugarrien gatik, eta barta, bar. Eta, bueno, nolabait ere, ba, ikusten da, hor badagoela, ardatz haundi bat, gero behin da berriro nik uste presente egongo dena, eta da, gaur egun, ez, munduak, ez, aurrean dituen erronka eta zalantza haundien aurrean, guk lurralde honetan, ba, bizigarenok nola ikusten dugun gure burua mundu horretan zerbait emate, mundu horri zerbait eman alizateko, ezta? Eta beraz, ikusten baldin badugu lurralde unitate jasangarri moduan agian, ba gaude gogotik landu eta esportatzeko moduan, ba lurralde unitate jasangarri bat garela, eta bueno, ba, gure formak ez dutela zertan besteentzat baliagarriak izan behar, baina agian bai, ezta? Eta hori, bueno, hori bakizu ez, Jose Ibarretxe lehendakaria berak ere maiz aipatu izan duela, ba bueno, bakuzu, ba Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabarako ez da hemen garatu izan den politika sozialari begira ere esportagarria dela eta segurazki euskaltzaleok esango genuke eta esaten dugu eta ari gara, ba beste gauza batzuk esportatu nahian eta dudari gabe, ba unibertsitatean zabiltzatenok eta enpresa munduan dabiltzanak ere antzera uste dute, naiz eta gutako bakoitza bere aldetik doan. Beraz hori, 2040 2040, bai, lehenengo galdera da, norbera non eta nola egongo den, baina egia da, orain bi urte izango dira ja, Frantziako prospektiba erakunde batek, atera zuen, bueno, 2040 begirako prospektiba liburu garesti bat, ba, bueno, erosi genuen, eta 2040 batean, ez, espero diren impactoen argazki bat egiten du, ezta? 2030, 2040, 2040.
sartzen ditu ardaz desberdinak eta munduko eragile edo herrialde desberdinak. Eta egia da, ari begiratu, eta hori pandemia lertu aurretik egindakoa zen. Da, pandemia oraindik etzen usaitzen. Eta ja, soil-soilik pandemia garri diren gaitzen mapa ikusita, izugarria, eta ari gaitzen badizkiogu gero energiaren ingurukoak, migrazioaren ingurukoak, bestearen ingurukoak, egia da, 2040an nolakoa izango den ez dakit, baina, bueno, dantza ez da faltako. Hori zalantzari gabe, eta zorionez dantza egitera behartuko gaitu, eta behartuko gaitu beraz, berrikustera gure uste asko eta asko. Eta hori begira, Monzón Fundazioak joan den udazkenean, Juanjo Gabinaren zuzendaritzapean, lan bat abiatu zuen, nola baitere, Euskal Herriari buruzko prospektiba estrategikoan, ba, zerbait irudikatu nahian edo marraztu nahian. Ez? Hau da, Euskal Herriak herri moduan irauteko zer egin behar du. Zer egin behar du, eta hor, bueno, saioak, eta orduak eman genitun, talde oso zabala, bai jardueraz, eta bai jatorri sozioideologikoz, eta bar, tabar. Eta, bueno, anaterazen argazkia, zinez, lehen dantza ipatzen nuen, ba, dantza egin arazteko modukoa da, eta berrikusi berko ditugu kontu asko, hoien artean, esate baterako, ba, bueno, ba, hizkuntzaren inguruko estrategiak nondik pasatzen diren, eta nondik ez. Esate bat, tira, bera, zori esan da, prospektiba mai gainean dago, ezta? Eta izenburua hartuko bagenu, ezta, zer dio prospektibak, eta Lorea proposatu zidanean, egia da ni prospektiba hitza beti eztarrian sartzen zaidala, niko, zera, ezta, hor, baina da zeragatik, esan dut, azken batean prospektiba hitz potoloa da, oso teknikoa da, eta eskatzen du trebetasun haundia, eta ikusi dugunez beste lan horretan eskatzen du ere ordenagailu kuantikoak erabiltzea, erabili ditugunak, kalkulu batzuk egiteko, ba, bueno, nola bat ere, ba, bueno, esan nion, eutxio zu horri, eta orain izenburua hemen datu egingo dut, abiatzeko, ez da? Eta da, zer dio prospektibak, ez, agean, alegia, guk behar bada esan barko denuke, zer diogu, ez? Eta zer genion lehen? 2022an gaude. Agian 2019 atzera ingo bagenu eta berriro mai hau jarri eta galdera bera egin, eta orduko galderak hartu gaur, orduko erantzunak gaur hartu, ezta? Segurazki ez genituzke ez gai berdinak, ez kezka berdinak, eta ez da modu berean planteatuko, ezta? Beraz, zer genion lehen, eta zer genion guk hori ulertuta, ba, nolabait ere, ez, ba, lurralde hau, zanpatzen duten personek, aintzat hartzen duten personek, jatorri edozein izan da, eta nolabait ere, bere bizitzako espektatibak edozein izan da ere, egin dezakegunak, aintzat hartuz, ba, seguraski, ba, bueno, ba, horrek lagunduko liguke jabetzen, ba, prospektiba egitea, ez dala behin betiko erantzuten diren galderen ariketa bat, ez da. Ongi, beraz, hori esan da, galdera handi bat dator mai gainera, ezta? Zein da gure prospektibaren agenda? Oda, zer egin behar dugu? Eta zer egin hori, Loreak ere aipatu du, eta zer egin behar dugu, hain zuzen ere, orain dugunarekin, kezkatzen gaituenarekin, nahi dugunarekin, eta datozkeen gainontzeko, inpaktu eta mugimenduekin, egin dezakegun gauzarik eraginkorrena. Eraginkortasuna ere, kuestionatu daiteke, eta filosofoak egongo dira bat baino gehiago hemen, baina eraginkorra esaten ari gara, zer egingo dugun, nahi dugun leku horretan egoteko, eta bereziki, nahi ez dugun leku horretan ez egoteko. Zer egingo dugu, ezta? Eta beraz, gure prospektibaren agenda, buruan hartzazue, une oro, bai gaur, bai bihar, eta bereziki, saio honetan. Ongi, edukietara salto egin aurretik beste aurre ohar bat, ezta? Eta niretzat aipamen sektario bat egingo dut orain. Eta niri gustatzen zait esatea, zuen artean nagoenean, nagoela Txillardegiren eskolako jendearekin. Eta zergatik esango dut horrela, eta ez da Txillardegi gogoratzeagatik, eta iragana ekartzeagatik, baizik eta badaudelako persona batzuk, badaudelako aldarte batzuk, hain zuzen ere, abiapuntu batetik, etorkizune ikusi egiten dutenak, eta momentu batez esan egiten dute, hau egin behar da, hori egin behar da, beste egin behar da.
eta zalantzarik ez, euskararen eredu normatiboa, eta nahi baldin bauztu egero, ez, eredu batuaren inguruko bizioa, gero linguista hobeagoak edo okerragoak etorriko dira, eta Txillardegi izan zitzakeen bere linguistika, linguista mailan, bere indarguneak eta ahuleziak, baina bizio hori ez du edonork, eta gero haren atzetik hainbat lagun, ez da, bide hori urratzen, ez da. Eta uste dut, jarrera hori, aldarte hori, gutako bakoitzak, dagoen lekuan dagoelare, beretzat hartu behar duela. Eta orain, eta hemen, eta bihar, eta etzi, bakoitza bere etxerat banean, bere txokorat banean, bere almen eta bere mugetara doanean, pentsatu behar duela zer egingo dut nik gaur bihar, zer egin beharko genuke bihar elkarrekin, bakoitza bere bakardadean, ez nahi dugun hartara iristeko eta nahi ez dugun hartara ez iristeko. Eta beraz, jarrera hori, jarrera prospektiboa dena, propositiboa dena, eraikitzailea dena, eta herri, ez, herri xedez egindakoa uste dut dela, ba nolabait ere, prospektibaren galderari erantzuteko, ba, gure artean dugun eredu on bat. Gero beste batzuk aipatuko ditut. Ongi, beraz, hori esan da. Bueno, Juanjo Gabina, bueno, ezaguna da, polemikoa da, eta gauza asko, bueno, atzerrian egin ditu hainbat urte, Israelen, eta, bueno, prospektibara lotuta ibili da, profesionalki, eta, bueno, garatu ditu prospektibarako zenbait metodologia, eta hainbat kontu, eta, bueno, orain berriro ere gure artean bizi da, eta bueno, bizkate berak, aipamen berezi batzuk egite ditu, eta ni ez naizen ez prospektorea, eta ez, metodo horiek ez dauzka danez, eta ordenagailu kuantikorik ere ez dauzka danez kalkuluak egiteko, ba, bueno, bere esaldi bat, ez berak, askotan aipatzen du Senekaren esaldi bat, ez? Alegia, bera abiatzen da, esan ez, a ber, prospektiba estrategikoa da, aztertzea zer egin behar dugun, datorrenaren aurrean, edo datorkeenaren aurrean, aukerak alik eta ongien baliatuz, nahi dugun lekura iristeko, eta nahi ez duguna eragozteko. Beraz, prospektiba, azken batean, agenda bat da, ekintza bide bat da. Analisia eta ekintza. Analisia eta forma edo formula. Eta, orduan berak Senekaren esaldi bat aipatzen du, ezta? Eta Seneka, esaten du, bueno, Senekak zion, ezta? Ez dago aldeko aizerik nora doan ez dakienaren zat. Gau, dena kontra. Ez? Esaldi hori gogoan hartu. Ez dago aldeko aizerik nora doan ez dakienaren zat. Beraz, lehenik jakin behar dugu noragoa zen. Eta une honetan behar bada, haustura haundiko garai honetan, munduaren hainbat elementu behar bada, bigarren mundu gerraz geroztik bereziki ustez sendoa zirenak, eta pentsa zer den, azkeneko 80 urteaz ari gara, ozera da, zera txiki bat, ba, nolabait ere, ustez sendoa ziren horiek, usten ari diren momentuan, ba, aintzat hartzeko elementua. Bigarrena, etorkizuna prestatu egiten da. Eta beraz, ari beharko genuke, gure buruari esaten, etorkizuna prestatzen ari garen, ala ez, eta ari bagara nola ari garen prestatzen. Lehenik noski analisi egokiak eginez. Informazioa, gogoeta, eztabaida eta biztan denez analisi horiek ez ditu norberak bere buruarekin egiten mendian barrena pasiatzen doanean, nire buruarekin oso ados jartzen naiz, halakotan. Baina normalean, ez, ba analisi horiek eskatzen dute, ba bueno, beste batzuekin partekatzea eta nolabait ere, ba ikustea eta askotan ere onartzea gure ustez, erdi-erdian dagoen aldagai hori, ba behar bada, jokuzela orokorrago batean, ez dago lain erdian. Edo behar bada, gure ustez, erdi-erdian egon beharko luken horretara iristeko, ba, ez dakigula zein den bidea, edo agian bidean oso nekagarria dela. Bueno, ez alako kontuak. Eta orduan nolabait ere, ez, etorkizuna prestatzearen ideiari, zera garrantzia da, handia eman behar zaio. Dena den, bueno, hori esan da, bueno, guk herri honetan badakigu zer den etorkizuna prestatzea, esan nahi dut. Bueno, pixka bat ezagutu baldin badugu bentsate azken urte gutxitako ibilbidea gure herriarena oso azaleti bada ere, badakigu zer den etorkizuna prestatzea, eta orain ningu dut olako apologia ariketa bat, ezta? Eta gauzki hori, ba, bueno, matalaz garbitu egin zuten, baina matalazek lurraren jabeguari eutxe egin bertitzaiola esatezun. Lurraren, hada, zanpatzen dugun lurraren jabeak ezin zirela izan ez dakin ondik zetozen jauntxoak, ez? Iruriko jauna eta alakoak, baizik eta
bertan lurra erabiltzen zuten nekazariak. Eta aranon, ba, azken hilabetetan, Frantziako gobernua behin da berriro esaten ari denez, gure lurra guretzat eta gure lur guztiakak ibili behar ditugu elikagai krisia dator eta. Baina pentsa, bueno, guk ba genun, izan genuen prospektore bat, egia da, garbitu egin zuten, eta seguraski gauza gutxi utzi zituen idatzita. Baina han bazegoen bizio bat. Eta, bueno, foraliste buruz ere hitzen dezakegu, eta seguraski, ba, foralismoaren inguruan, eta perspektiba feministatikan ere, ba, no, niko estarrian, niko, ez? Baina, bueno, egia da, bazegoela buru jabetzaren defensa bat. Haizu, ez hemen guk, eta hemen guk, eta gurea. Eta orain momentu honetan, ba, bueno, munduaren globalizazioa auzitan dagoenean, ba egia da, nork esan behar zigun guri, ba zenbait estatuk esango zutela, ez nire herrian sartuko dira titulatu akademikoa bakarrik. Zergatik nire herria delako, eta ni nahi dudana bakarrik sartzen delako. Adibide, inozo bat jarriaz, baina bueno, jar daitezke beste 11. Euskal Hezkuntzaren 2019ko kongresua hartzen badugu, eta aktak eta argitaratuta daude, hau, han ere, papatean, batzuk aipatzen dute Euskal Unibertsitate bat. Beste batzuk, elikadurari begira, baserriaren eta arrantzaren inguruko industria, ekoizpena tabar, berritu behar direla termino, herri terminotan, esan dezagun, ez da, ekoizpena zuten buruan, ez inolako zera idilikorik. Ez da? Eta beraz, hor ere, prospektiba ariketa hori, behintza, unibertsitatea, bueno, orduan planteatzen da, eta bueno, alako batean, azten dira unibertsitatea eraikitzeko mugimenduak, barro, 50 urte beranduago. Eta gaur UEU-ren zeran egotea eta UEU-ren sustatzaileak izan zirenak izan da, badakigu zertaz ari garen. Eta badakigu UEU ez dela edagoen eragile unibertsitario bakarra, eta hor dago da ez, beste 11, zorionez. Berdin, hartzen baldin baduzue, Jose Antonio Agirreren kargu hartzeko zera hitzaldia, egia da, itzaldia irakurtzen duzu, eta bon, ni ez naiz gauzoetara dedikatzen, tokatu zaiti inoiz, ba, zerbait idazteko konsultak egitea, eta hortxe begiratu dut, ez da? Eta gau, mundu gerra baten, ez, atarian, eta beste mundu gerra bat pasata, eta abarta, jo, gizonak esaten du, hain zuzen ere, ez, eratzen dela, ba, euskal autonomia, eskubide kolektibuekin batera, eskubide individualak errespetatzeko, eta hau hori, eta beste, eta abarta. Kontxo, ba, seguraski humanismotik ezin zuen besterik esan. Baina esan zuen, Bigarren mundu gerra etorri aurretik, eratzen zen, ba, kasu hontan, euskal instituzio batek, giza eskubideen defensa jarri zuen lehenengo lerroan. Eta ez zaukan ez dirurik, ez, bueno, gero etorri ziren ere, ba, beste erabaki batzuk, tartean ba, txamponari lotutakoak, eta beste erabaki askoz ere pragmatikoago batzuk, baina han bazegoen bizio bat, ez da? Hau denak aipatuko ditut, eta gero beste batzuk ere, ulertzen diazue prospektibaz egin behar dugun ariketa horretan, guk, herri bezala eta kolektibo bezala, ba, ibilbide bat egina dugula, eta jakin izan dugula asmatzen, asertatzen, hau esan gogo nuke lezon, asertatzen jakin izan dugula esateko, eta berriro ere gai izango ginatekeela asertatzeko, gai baldin bagara ariketa behar den bezala egiteko, ezta? Eta bueno, ba, esate baterako ba, hori, ez, hitzaldi hori, eta gero noski, gero ba, pizkundearen ondoren berpizkundea dator, 60ko hamarkada, eta ja hor, badator, olatu izugarri bat, ezta? Pentsa, euskaraz irakasteaz, ez, hitz egiten hasi ziren lehenengo haiek, bertin zait aurreskola ziren, edo zer ziren. 1963 hasten dira, 1962, 1963, ez, aurreskolak, eta bar. Pentsa, berdin, kooperatibismoaren bueltan lanean hasi ziren haiek. Tokian toki aberastasun bat sortu nahian. Berdin ere lanbide heziketako eskolekin da. Ez da? Ez, trebetasun jakin batzuk eskuratu eta teknologia, gaitasun teknologiko berriak jartzeko mailan, ez? Zer sanik ez euskal prentsaz? Zer sanik ez, eta bueno, arteaz eta sorkuntzaz? Gaurko egunera etorrita ere zer sanik ez? Eta netzat hor oso bueno, paradigmatikoki garrantzitsua da LB edo Euskal Laborarien Batasunak egiten duen ariketa lurraldea beraien ez buruan dagoen lurraldea Ipar Euskal Herriari begira irudikatzeko eta irudikatzeari begira hasten dira laborantza ganbara sortuko dugu behar dugu gare bere garaian autonomia estatutu bat behar dugu Euskal Elkargo bat, baina Euskal Elkargo hori erne ontarako eta bestela ez dugu behar. Azken urtetan, egon diren gatazka hondietan, barne aldeko herri txikiek, kostaldeko gune metropolitanoekin, zer egin dute?
talka. Bizioa dutelako eta badakitelako ez dutela kostaldearen jolasparkia izan nahi. Eta beraz, eta pixkat luzatu daiteke gehiago, eta barka merito handiko beste batzuk aipatu ez baditut, baina esan nahi dudana da honekin, ez da, prospektiba estrategikoekin behar baldin badugu, eta begiratu behar baldin badugu etorkizunera, arro ere esan dezakegula lan hori egin izan dugula. Lan hori egin izan da leku askotan, jende askok. Baina beti, Txillardegiren eredura etorrita, beti eskuekin helduta eta eskuekin eginda, ez soilik imaginatuta edo esan da baizik eta ekin. Ezta? Ongi, orduan, nolabait ere, pixkat, bueno, oinarri hori jarriko nuke. Ez naiz denbora administratzen ari, beraz, arriskutsu jarri naiz, zer da, beha martarri agarte? Bai. Bai, ongi. Baina, noski, ez gara gu etorkizuna prestatzen dugun bakarrak. Hori, bakizue, gu saiatuko gara gure txikian, baina beste asko ere ari dira, eta gehienak gu baino handiagoak, gu baino zera baliabide gehiagorekin, eta eragiteko aukera gehiagorekin, ezta? Eta nik hor, nolabait ere, pixka bat, esaldi provokatibo bat erabiltzen dut, gero demografiaz hitz egiten dugunean, eta provokatzeko esaten dut, beira, gu gaur egun daukagun demografia Frankok idazten du. Ze uste zenuten, Franko hilda zegoela, Franko biziri dago, eta Euskal Herriko 2008, eusartuko nintzeke bete, ipar Euskal Herriko, 2008 bateko, 2008 barka, demografia nolako izango den Frankok idazten du. Esaldi hori, nolabait ere, da, pixkat, eragiteko asmoz esana, baina egia da, frankismo garaira joko bagenu, eta nolabait ere hor, bueno, esango, bueno, frankismoan zer izan genuen? Bueno, azteko izan genuen, garbiketa izugarri bat. Askotan galdetzen joan ere buruari, nolakoa izango litzatekin Euskal Herria, baldin eta Frankoren altxamenduak garbitu izan ez balu, garai hartako Euskal korpusa, ez da? Euskal muskulo, intelektuala, ekonomikoa, eta ulertzen dut askotan, ba, egongo ginetekela, seguraski, herrialde eskandinabearetako kontzeptuetatik urbilago, kontzeptu sozial eta instituzionaletatik urbilago, ba, ez, mediterraneoko etatik, baino, Jule Goikoetxearen, eskabate, eskemak maira ekarrita, ez da? Baina, bueno, zin kasutan, kontistua zeintzen, garbitu zituzten. Eta nola baitere, ezartzen da botere bat, eta boterearek zertzuen inguruan, eliteat. Boterea noski bazuitun bere interesak, haietako bat, ez, euskaltasunaren xede oro, bereziki, begipuntua jartzeko gaitasun hori kendu, eta nolabait ere elite bat, ezarri elite dirudun bat, eta nolabait ere elitearek bazuitun bere asmoak ere, batetik asmo politikoak, bazuen identitate kultural bat ere, etzen ainondik ere euskalduran, ez euskaltasunetik etorri, eta elite haiek bazuten soluzio ekonomiko bat. Eta beste guztiak enduta horri begiratuko diogu. Soluzio ekonomiko bat. Eta soluzio ekonomiko hori zer izan zen? Bueno, bigarren mundu gerra maitu da, benga Marshall plana, eman dezagun, ekonomia indartu dezagun, industria indartu dezagun, dirua sartu dezagun, Franco gainera izten da nolabaiteko alako autarkia batean momentu hartan, eta industria pisua. Eta, bueno, zer egingo dugu? Benga, sartu dirua, eta labegaraiak, fundizioa, erabilitzagun gure ibaiak eta gure mendietako zurak eta ikatzak burnia urtzeko, burniarekin egingo dugu egin behar dena, pianoak edo tankeak, baina egin. Eta nolabait ere, lehendik, lehen industri iraultzaren ondoren ezarri zen industriaren segidan, etorri zen oso kapitalizatua zegoen industria handi bat, eragile gutxi batzuk soilik kudeatu zezaketena, eragile gutxi ez ziren, oso kapitalizatua zelako, diruaren jabeak, soilik erabaki zezakeen, zakitez, labe garaia hemen jarri edoan jarri. Orduan, nolabait ere, elite haiek bazuten soluzio ekonomiko bat, eta noski, soluzio ekonomikoari oso bat zetorren gerra ondoko, zera, ez da, gerra ondoko industria iraultzarekin. Noski, baina orduko suak, eta orain dira, orain gohautsak, ez? Zer ekartzen du, azken batean, industria gura zertzen? Industria pisua, azteko. Han, burnia eta gogorretik. Industria pisua. Eredu energetiko aldetik oso intensiua. Eskulan aldetik oso intensiua, langile asko behar ziren. Formazio maila aldetik
oso maila apalekoa, hau da, ez ziren jende eskolatu askori behar hori guztia mugitzeko. Gainera, biztan denez, oso maskulinizatua. Horrekin batera, noski zer behar dugu, azkunde demografiko bat, ba, hemen langileak behar dira hau guztia mugitzeko, eta berdin zaigu eskolari duten ala ez, gero lanen ez dute beharko. Eta gainera, bueno, alako hamaika, ez da? Eta hori, nolabait ere, ez, hori izan zen, bueno, frankismoak ezarri zuen eredua. Eta horregatik diot, gau, Frankok idazten duela, oraingo zera. Non daude kokatuta gaur egungo gunerik kutsatuenak, gai simple batetik hasita, industria horiek egon ziren lekuan. Non daude gaur egon gune urbano esan dezagun kaltetuenak? Hain zuzen ere, industria horiek egon ziren eremuen inguruan. Non daukagu gaur egun kezka demografiko horik handiena? Ba, zahartzearen volumen izugarri horri aurre egiteko orain arteko tresnek ez diutela balio. Ta, nola ingo diogun? Eta bar, ez da. Beraz, nola bat ere, horretik diot, Frankoren agendan bizi garela orain, ez orain 40 urte. Eta Franko hiltzela ja urte batzu badia. Eta horrek bagaramatza ikustera eta pentsatzera gure begiak, gure bizio estrategikoak, edo nahi bat dimozue, gure prospektiba estrategikoak gaur irudikatzen duena izan daitekela neurri batean 40 urte barru, 80 urte barru izango dena. Guk badugu eskutan orain aukera historiko bat, ez duguna izan azkeneko 80 urtetan, ze urte haien ondarretan bizi gara. Baina mundu aldatzen ari den aldetik, aukera eta arazo berriak datozen aldetik, orain guk aurkitu berritugu erantzunak eta behar bada guk aurkitzen ditugun erantzunek ekarriko dituzte bihar nahiko genituzken ondorioak. Ongi. Bueno. Elementu batzuk begiratuko ditugu. Bueno, grafiko batzuk ekarri ditut eta egia da nekatu egiten nagoela, txaron, hau ez doa. Bai. Vale. Nolabait ere nekatu egiten nagoela datuak emateak, ze datuak pasatzen dira eta ez dira gogoan hartzen, eta bueno, irudi batzuk erakutsiko izkiuze pixka bat ulertzeko zeri buruz ari garen, ez da? Bueno, datu hauek 2020an landuak dira, 2018ko datu konsolidatuekin, eta zer ikusten dugu? Ba, nolabait ere, ez da, hor beheko marra ubelari begiratzen badiogu, ba, saldo naturala negatiboa dela, ba, eriotzak jaiotza baino gehiago direla, eh? Nahiko gauza jakina, 3.000 biztanleti gora, baina 3.000 biztanleti gora ikusiko bezala ez nolabait ere zera, ez da gure azkunde zera vegetatiboaren eraginez, baizik eta migrazioaren eraginez. Ongi, eta orain goaz hemen ikus dezagun esate baterako biztanleren azkunde tasa 2010 eta 20 artean. Gogoratu 2010ean, bueno, zera, ez da, gorabera ekonomiko larriak, estuak, bizi izan genitula, eta nolabait ere, bueno, 2008-2010, eta zer ikusten dugu? Ba, azkunderik haundiena, hain zuzen ere, dagoela gune metropolizatuetan. Iruñea, Gasteiz, Bilbon begira, Bilbon ez hainbeste, baina mungialdea bai, mungialdeak hartzen duelako Bilboko, bueno, ba, klase hartainaren zati haundi bat, ja, Bilbo utzi eta egunero autosartu atera egin dezakenez, mungialdea azten da, Baiona ingurua, Baiona ja noraino, ez da, pues Baiona da kostaldeko 12 udalerriak, Lapurdi kostaldekoak, gehi ja bitarteko zonaldea deitzen den hori guztia. Gero itzuliko gara, eta non dago azkunderi txikiena, ba hain zuzen ere, Trebiñu, Arabako mendialdea, Pirineoa, Arga ibaia eta Aragoi ibaiaren inguruak, hor dago. Noski, ba, azkunde tasa non handitu da gehien, ba, begira, horri ikusten duzu, Errobia, Txurri, zeran, eskualdean, Bidaxunen, Ego Lapurdin, ikusten duzu, azkunderik handieneko lehenengo lauak Lapurdiko kostaldean daudela. Datu hori, ja, Garapen Kontseiluak iragartze zuen 2020-erako ia 40.000 biztanle gehiago hartuko zituela Lapurdiko kostaldeak, eta hartu ditu. Gu ez gara jabetu, baina hartu ditu. Gu esatean hegoalde eta arrok diot. Ezta? Beraz, eta gero Argako Aranak. Argako Aranetan zer dago?
bueno, ba, ensaladak egiteko, barazki goxoak egiten dituen enpresa bat, besteak beste, ba, etorkinak kontratatu ari dena, eta baldin bagoaz, Nafarroa, eta gogoratuko zue, zera ez da, langile greba ezagun bat, oraintxe enpresaren izena astu zait, baina, bueno, ez, ba, hori da, Peraltako, enpresa huerta de Peraltako hartako zeran, han zer dago, ba, udalerri askotan, etorkinak, eta kasu honetan etorkin hitza erabiltzen dut, estatutik kanpo sortutako jendea esateko 90%-tik gora da. Eko askotan, eh? Beraz, Arkako Aranak, bere, baina berriro, Azparne, gero Plentzia Mungia, Iruñerria, Iruñerriaren azkundea brutala da, da. Eta hori planifikatuta dagoz, esan dut, azkenean, bueno, ez dut hor sakonduko, beraz, bueno, ikusten duzu ez da. Eta aldiz gutxien non, ba, Nafarroko Pirineoak, Arabako Mendialdea, Zangotzaldea, Trebiñu, Xiberua, Nafarroko Erdialdea, hala, eskualde batzuk, beraz, pixka bat hemen ez, erakusten dizuetan mapa honetan. Beraz, azkunde puntuak azkenean 4-5 dira eta gainerakoak gainbera doaz. Ongi, bueno, mapa hau egia da haunditxo geratzen da hemen, baina, begira, erreparatu dizaiogun, saiatu ginena azken urtetan, da lurraldea ez sailkatzen, ez herrialdeka, eta baizik eta sailkatzen, Europako Batasunak gero eta gehiago sailkatzen duen moduan, ez da? Eta da, urbanizazio mailaren arabera, eta hiru urbanizazio maila bereizten dira, ez da? Irigunea, landagunea, eta erdian gero bitarteko irigunea. Baionako Merkataritza Ganbarak urteak zera matzan metodologia aplikatu gabe, baina kategorizazio hori erabiltzen Ipar Euskal Herrirako. Eusen kasutan, guia urtea dara matzagu, genera matzan, nola bat ere lan hori egiten Euskal Herrirako, datu asko daude, gutxi batzu ekarri ditut, baina zer ikusten dugu? Baina, Araban, eremu beltza ilunena, da irigunea, ez da? Bueno, pues Araban 175 irigunea da. Bizkaian 178, bai, eta bar, eta bar, eta bar. Horrez zer dio, ba, Euskal Herrian nolabait ere, ez, irigunean bizi dela 145, baina gehitzen badiogu bitarteko zonaldeari, ja, 180 gora doa. 180 gora eremu urbanoetan, ez da? Eta aldiz, ba, Euskal Herrian 107 bat landagunean. Gau, landagune hori, ez da berdin, Zuberoan, dena da, landagune, definizio teknikoaren arabera, kontuz, Maule har dezakegu eremu urbanotzat, baina daukan densidadeakin lurraldean eremu rural moduan hartzen da. Eta bar, eta noski, gure buruan horrekin alderatu dezakegu, ba, bera, ba, gu baino urbanizatuago Japonia eta Herbereak. Lur gutxi jende asko dutenak, baina gainontzeko guztiak gu baino askoz ere densidade txikiagoak dituzte, ez da? Eta Belgika eta Suiza, Italia eta Frantzia, Euskal Herria urbanizatu zitekeen guztia urbanizatu da galdera. Eta hone badu bere garrantzia, hain zuzen ere, eta ez ditu datu horiek ekarri, eremu urbanoetan daudelako bat prekarizazio gradu altuenak, segregazio gradu altuena, segregazioa, adin segregazioa, errenta segregazioa, jatorri segregazioa, eremu urbanoetan. Eta noski horrek zer pentsatu eman beharko liguke, nolabait ere herri koesionatu batean, bizi nahi baldin badugu. Zer egin behar dugun, segregazio horiekin, herri koesionatu bat eraikitzeko. Beraz, Euskal Herria ikusten duzuen moduan, Estatu Batuak, India eta alakoen pare, Herberen pare, dago. Txarra laona den, ez dugu esango, baina jabetu behar dugu, alaizateak ze ezaugarri ditu. Eta ezaugarri horiek, aizutzen ere, badia, metropolizazio altukoak. Ugalkortasuna, eta ugalkortasuna hemen ikusten duzu, eta garbi-garbi bi gauza aipatu behar dira. Bata da, Ipar Euskal Herrian, Frantziak dituen, zera, dituen politikak medio nabarmena da, eta bestetik, eta egualdera begira jarrita, bain zuzen non, Errioxa Arabarra eta Arga Aragoi Ibaia. Hau da, etorkinak kontratatzen ari diren lurraldetako zera, ez da, ugalkortasuna. Berdin hartuko bagenu ere, alderatuko bagenu Ipar Euskal Herria eta Ego Euskal Herria. Eta 2005 urteaz geroztik ikusten dugu, ia-ia 8 puntuko diferentzi bat, bat azbeste 6-7 puntu urtero. Bueno, agian hemen, azkunde tasa ere, biztanleiraren abegiratzen baldin badugu,
ba, azkunde tasa horretan, gure kasuan, ba, gora bera handiak daude, bereziki, aztertzen badugu hor badago azkunde bat, 2014-2015 artean, nolabait ere krisia gainditzen denean, eta edozein kasutan ere, Euskal Herrian, azkundea positiboa da, ezta. Zuberoaren kasua kenduta, eta ba, baina, gainuntzean, positiboa da, eta begiratzen baldin badugu, ba, Europan badira gurea baino azkunde handiagoko lurraldeak, bereziki herrialde eskandinaviarrak edo, bueno, beste zenbait. Biztanleri aldetik ere zer ikusten dugu? Ba bueno, 0,14, ba bueno, ba 0,14 gutxi gorabehera, ba gu gaude, ba bai Europako Batasuna, bai Katalunia, bai Eskozia eta bai Finlandiaren atzetik. Gu Katalunia ja este zera, ezta? Erreferendunaz geroztik estatu moduan hartzen hasi ginen eta beti Kataluniako datuak eta Eskoziakoak saiatzen ginen ematen, pixka bat ere, ba, alderagarri egiteko, ezta? Bueno, edozein kasutan gure biztanleria gaztea, ba bueno, ba gure erreferentziazko lurraldeekin alderatuz, ba apalagoa da. 65 urtetik gorako biztanleria gure kasuan, ba bueno, ba Europako bataz bestekoaren gainetik, ezta? Claro, egia da Zuberoa eta Nafarroa garaien artean aldea handia dagoela, ba Nafarroa garaiak zera duelako, ezta? Migrazio saldo handi bat duelako, ez? Baina gainuntzean ba ikusten dugu, ba azken batean gure ezartze edo 65 urtetik gorako biztanleria, ba bueno, ba Katalunia, Eskozia eta halakoen aurretik doa. Jaiotzak ere, ba, antzera, ez da? Ba, jaiotzak, ikusten duzen bezala, ba, dexente apalagoak. Eriotzak, ba, biztan denez, ba, bueno, haundiagoak, ba, agian Eskoziak hartzen digu aurre, baina... Eta horre guztiak, baditu ondorio batzuk egitura deitu dezakegun horretan, ez da? Eta egitura, zer da, biztanleria aktiboa? Zenbat gaude lanerako? Lanerako zenbat gaude... kalkulatzeak ez du esan nahi zenbat aberastasuna sortzeko edo aberastasuna ateratzeko zenbat jende dagoen, esan nahi du, ba bueno, ba, momentu duen batean aberastasuna sortu egin behar da, ez da? Egun erojan behar da. Orduan, begiratu behar zaio ere, ba, ze gaitasun dagoen. Eta hemen zer ikusten dugu, ba, azken batean, bueno, ba, nola bat ere, hor gora bera hondiekin, baina ine eta eustaten artean beti dago hor diferentzia txiki bat, metodologikoa, tira, hor sartu gabe, ezta, gu normalean beti eustateko datuekin egiten genuen, baina egia da zenbait datu estatua bakarrik ematen ditu eta bor, ba, adibidez lan merkatuari begira, ba, erreparatu behar zaiola. Edozein kasutan, zer ikusten dugu hemen, ba, nabait ere, gero eta zera txikiagoa dela, eta, bueno, ba, milioi eta erditik, ba, milioi irantz doala, naiz eta egia den momentuaren arabera biztanleria aktiboa haunditu egiten den. Eta 2010-etik gaur arte gora bera asko ikusi ditugu, baina, bueno, hor daude. Aurrera, bueno, bizikidetza unitateak, beste bat, egitura sozialari begira, ez da? Ba, ze ikusten dugu, ba, kasu honetan, ba, kide bakarreko unitateak, ba, eremu ilun hori da, kide bakarreko unitateak, ba, azken batean, zera, ez da? Bueno, Lapurdin euneko 40 iritsita daude. Ez pentsa, ez da? Eta aldiz, ba, Gipuzkoan 125, beraz, 15 puntuko diferentzia, beraz, alde handiak daude familia egituretan. Guraso bakarreko unitateak begiratzen baldin baditugu ere, ba, antzera gertatzen da, ez da? Ba, guraso bakarreko unitateak lehen existitzen oso gutxi zirenak, ba, gaur egun jauneko 10-aren bueltan dabiltza leku askotan, ba, behar bada landagunetan izan ezin, Nafarroa berea eta Nafarroa garaian hor oraindik badaude, ez da, Zuberoan. Baina oroar, ba, bai Bizkaia, bai Gipuzkoa, da bar, ba, ba. Lasai, gero datu hau denak eta, bueno, eskura izango dituzue, eta, bueno, eta ez daude gainera eguneratuta. Eta noski, ba, seme alabarik gabeko bikoteak ere, bai eguneko geita gehiago dira. Borondatez, erabaki dutelako, alabaliabiderik ez dutelako, baina, bueno, kopuru garrantzitsu bat. Tira. Eta horrek, ekartzen gaitu behar bada kuadro honetara, hau gure lana da Euskal Herriko demografia 19. mendeaz geroztiko datuekin osatuta daukagu eta nolabait ere hemen saiatu ginen 2018ko datuekin 2030 urteari begira prospektiba egiten.
Eta zer ikusten dugu? Ba, eremu, zera, ez da, eremu gris harin hori da, aziko dena, bai? Eta ikusten duguna da, kasu honetan, ba, gehien aziko dela, hain zuzen ere, ba, 54 urtetik gorako multzori, eta ba, bataz beste izango dela, ba, bueno, iaia, biztanlearen erdia baino gehiago, ez da. Gero, beste bat, aziko dena, ba, izango da, ba, 15 eta 29 urte bitartekoena, oraingo, bueno, ba, jaiotzen, oraingo jaiotzen eraginez. Eta aldiz, ba, joango dira murrizten, ba, beste adimultzo batzuk, eta hoietako bat izango da, ba, esate baterako, 0-14. Ba, 2018an 14, 114 baziren, 2018an 111 izango dira, ez da. 2015-2019 urte artekoen artean ere, hor zerbait igoko da, esan dugun bezala, baina gero ja handik aurrera jeisten, bueno, jeisten, barka. 2030-2044 urte bitartekoak direla, nolabait ere, 1983ko krisi demografikoaren bueltan jaio zirenak, ba, horiek 2020-2014 izatera pasako dira. Eta ja, biztanleria adinduarekin, ba, pentsa, 2018an 110 ziren, 75 urtetik gorakoak, 2030an 114 izango dira, baina 114 hori gehitzen badiogu, 75 urtetik gora izango diren, 113arekin, ba, ja, ari gara hitz egiten, 128tik gora. Ara, 130, ez, biztanleren eren bat, izango da, 75 urtetik gorakoa, eta aldiz, ba, biztanleriaren laurdena eskas, izango da, ba, hori, 29 urtetik berakoa. Beraz, ordezkapena, biztanleria ordezkapena, niri gustatzen zait esatea, imposiblea dela, beraz, ez dakit norbaitek baduen buruan alako zerra, baina, bueno, imposiblea da, hau da, ez dago modurik, Frankoren politika ekonomiko eta lurralde politikek eragin zuten azkunde artifizial hori, bigarren mundu gerrari oso lotutakoa, berdintzeko, ez dago aukerarik. Aztu dezagun, ba, ezpada, ez da inoiz hori berriro horrela gertatuko. Eta, bueno, pues, pixkate hemen ikusten duzuen horregatik, hau da, 100 izango delako, 75 urtetik gorakoa, eta laurden bat ere, ez da izango, bueno, ze izango, eta 14 urtetik berakoak izango dire, 110. Beraz, pentsa, ze ordezkapen tasa daukagun, ez? Bueno, eta lurraldeari begiratzen badiogu, ba, lehen aipatu dudan horrekin, ez da, irigunea, bitarteko irigunea, landa eremua bereiztuz, ba, ze ikusten dugu, ez da? Ba, nolabait ere, ba, bueno, adin taldeka hartzen baldin badugu, eta gorria landa eremua dela kontuan hartuz, ba, ikusten duguna da, landa, barka, irigunari begiratuko dugu lehenengo, eta irigunean zer ikusten dugu? Ba, nolabait ere, 65 urtetik gorakoek presentzia handia dutela irigunetan, karo. Han metatu zelako ekonomia, eta han dago orain, nolabait ere, zartza eta sarik haundiena. Aldiz, zera, ez da, landaguneari begiratzen baldin badiogu, marragorriari, ikusten duguna da, ba, hain zuzen ere, ez, ba, bueno, zera, ba, presentziarik, presentzia txikiena, barka, iagongia zaltzen dudan, presentzia haundia, barka, irigunean adintalde haundiek, eta landa ere muan, ba, adintalde txikienek. Gero, 2030 eta 2034 urte bitarteko emakumeen presentzia ez naturala. Hau, izenburuak ere bere lana eman zigun, baina hasi ginenean migrazio joerak aztertzen, bai orokorrak, eta bai zenbait herritakoak, ba, bueno, gure azterlanetan aukera izan genuelako errolda mugimendu jakin batzuk eta aztertzekoa, jo, ba, lehenengo argazkia izan zen, eta ja datua aspaldikoa zen, baina, jo, hemen, ba, migrazio bat, femeninua dena, eta ez dena guztiz naturala. Naturala, da, alegia, hauek ez dira joan nahi zutelako. Hauek joan dira beste aukerarik ez zutelako. Eta horregatik nola batxe deitu nahian, ez naturala deitu genion, seguraski ez da erabat zuzena, eta zer ikusten dugu, ba, adibidez, mendialdeko eskualdetan gabezia larri bat dagoela emakumen presentziari dagokionez. Gai honek luze emango luke hitz egiteko, eta ez da asmoa nik bintzat gaur hontan sakontzea, baina ikusten duguna da, batetik, nolabait ere,
landagunea industrializatzen, bueno, landagunea esan dezagun, ba, Europako aktibazio ekonomikoko politikak martxan jartzen direnean landaguneak ustu egiten dira. Hor daukagu zeraren adibidea, Nafarroako Pirineoarena eta Arabako mendialderena ustu egiten dira neskameak, ezta? Neskame jundakoak, gutako askoren amak eta izebak eta bar. Ezta? Ordon hor badago halako fenomeno bat. Ta gero ikusi dugu fenomeno hori urtetan mantendu egin dela. Fenomeno hori mantendu eginda urtetan eta gaur-gaurkoz azken urtea behiratzen baditugu behintzat, beti gehiago dire emakumea joan direnak herri txikitatik gizonezkoak baino. Bueno, ondaz asko hitz egin daiteke, baina egia da, hemen badago adibidez, nekazaritzaren industrializazio politika bat, Europako Batasuna berak ere onartu duena desastre izan dela. Eta orain dabiltza, bos, Europako nekazaritza politika berriaren bueltan, nola lortzen duten bizi berritzea komunitarioki herri hoiek, zehain zuzen ere, bos, geratu dira mutiltzarrak bizitzen. Traktore bat ordaindu behar dutena. Eta, bueno, horrek, eta hori fenomen hori gurean ikusten da, eta onartua da. Bigarrena, geroztik, eta adibidez, ba, zera, ez da, petroleo krisiaren ondoren, ez, aktibazio ekonomikoko eta rekonbersio industrialeko politikak egiten direnen Hego Euskal Herrian, ere, urratsa handi bat ematen da, zera, ez da, lanbidezik eta formazio aldetik, ba, emakumeak inkorporatzeko eginkizun formazio profesionaletara, ez da. Ba, arazoa zein da, badagoela genero sailkapen bat titulazio eskaintza horietan, zeinaren ondorioz, ez, ba, emakumeek ikasten ditu, formazio jakin bat hartzen duten, eta gizonezkoek beste bat. Noski, zangotza bizi bazara eta enpresa administrazioa ikasi baduzu, zer egin baduzu. Ba, gutxinez Iruñara joan. Eta Iruñara Bilbora. Eta orduan, lurraldearen gaineko genero segregazio hori mantendu eginda. Eta beraz, ez da soilik, zera, ez da, bueno, nekazaritzako hasierako politiken eragin bat, geroztikakoa ere bada, eta horrek lurralde desoreka nabarmen bat eragiten dute, ikusten duzu. Azken batean, presentzia naturalaz gaindi non dago. Zera, ez da, Bilbo, Gasteiz, Donostia, Iruña, Baiona, Lapurdi kostaldea. Hor dago, presentzia esan dezagun, zera bat, haundiago bat. Hirurogeita bost urtetik gorako biztanleria, ikusten duzu, non metatzen den, esan ez duzatuko honekin, gain zahartzea haundia, eta gain zahartzea haundia, hirurogeita bost urtetik gorako biztanleriaren presentzia zari gara, zaintza zitze egiten dugunean, ba, egia da, bueno, irigunetan dagoela adina handiko biztanleria multzorik handiena. Baina zer gertatzen da biztanle gutxiko ere moietan zeinetan jendea etxean hiltzen den, ez da inor konturatzen astebete pasa arte. Hor badago, arazo, ez, handi bat, egitura komunitarioak desegiten ari direlako, seme alabak ja bizi direlako 1 kilometrora, eta orduan, bueno, pixka bat hemen ikusten duzu, ez da, Nafarroko Pirineoan eskualde batzutan egoera dramatikoa da, eta gero Lizarraldean, Lizarraldea eta Arabako mendialdean. Gazteen errotze indizea, hau ere esperimentu bat izan zen guretzat, baina begiratu genuen, udalerri bakoitzean, sortutako gazteko purua eta gazteko puru hori, ez, 20 urtera, ez, ba, beharko lukeen presentzia adintalde berrian, zenbatekoa zen, eta non daude defizitak. Berriro ere, defizitak oso nabarmen, ez da, Nafarroa Berea eta Zuberoan zesanik ez, zera, errepidea honditatik urrun dauden eskualdeetan zesanik ez, Nafarroko Pirineoa, edo, zera, ez, Nafarroko Egoaldeko zenbait eskualdeetan. Eta beraz, hau guztia horretik esaten dizuet, Franco oraindi biziri dagoela eta bere lurralde politika egiten ari zaigula, eta politika demografikoa ere egiten ari zaigula. Enplegu nahikotasuna, non dago biztanleria aktiboa bezain beste enplegu, zein udalerritan? Bueno, abordako azue, gorria den guztia, pentsa ez dela positiboa. Zein da positiboa? Positiboa, berde urdinak. Eta, bueno, non dago enplegu hori? Buruan hartzen baldin baduzue, errepide mapa eta hiriburuen mapa, bere alau hartuko zarete, gero beti ikusiko dugu, baina, bueno, Bilboa Handia eta Durango lotzen duen ardatza, Gipuzkoan kostaldea eta Ene Bataren ingurukoa, begiratu Arabara, begiratu Nafarroara, Nafarroa eta begiratu Ipar Euskal Herrira, edo, esate baterako, Bizkaiko kostaldeko eskualdeak. Bizkaiko kostaldeko eskualdeak, bertakoren bat izango da hemen, biztanleria galtzen ari dira. Gaur, oraindik, naiz eta inondiren errepiderik, zera ez, ederrenak izan Bilbora bizkorri iristeko.
galtzen ari dira. Eta galtzen ari dira bereziki udalerri horiek, galtzen ari dira gazte euskaldun titulatuak. Eta hauxe da, nolabait ere, bueno, esan behar dudan guztian, ba, bueno, baparik agian ba, interesgarriena edo zeresana eman dezagukena, ezta. Euskal, hogeigarren mendeko euskal geografia zein den galdetuko banizue, bueno, batek, ba, zazpi lurraldeak, besteak ez dakitzen bat eskualde, besteak ez dakitze paraje, bueno, ba, aztertu genuen, besteak beste, egunerokotasunean zegoen lan mugikortasuna. Gurutzatu genuen urbanizazio indizearekin. Eta ateratzen zitzaigun mapa, ba, gutxi gora bera, hauxe zen, ezta? Bereiztuz, koloreak esaten digu nolabait ere, ez? Ba, landaremoa den bitarteko hirigunea den ala hirigunea, bai? Eta beraz, gutxi gorabehera ikusten duzu bakoitza zein den, berde argia da, bitarteko hirigunea, eh? Pentsa ze eskuzabala, Pirineoa ere bitarteko hirigunetzat hartzen duelako, distantzia laburrean hiriburua daukalako. Ongi. Eta hor, sartu genuen gero, nolabait ere, eta pixkat hori irudikatzen dugu, ez da mugikortasuna. Eta beraz, zer ikusten dugu, ba, euskal geografiak dauzkala une honetan. Bilbo eta bere inguruko zera hori, eremu hori, hor badago eremu gotor bat, beraz, agian herrialde berri bat izendatu beharko genuke, Gasteiz eta bere inguruak hor badu beste bat, beste intensitate handia, hegoaldetik jarraituz, Arabako Errioxa Logroñorekin, hor badago beste intensitate handiko gune bat, egia da, Errioxa Logroño ingurua, grisez jarri dugula, ilunago jarriko bagenu besteen pare, ba, agian, erresia gulertuko zenukete, baina, bueno, Logroño, ezta? Donostia, eta Donostialdea, Baiona, eta Baionaren eragin ere mua, eta Iruñea. Eta Iruñeak bide emango dit, beste bi kontu edo hiru kontu aipatzeko. Iruñearen eragin eremua ikusten duzue Urdazubitik, Larragaraino doala. Horrek esan nahi du, egunero, Urdazubitik, hainbat lagun auto hartu eta Iruñera doazela lanera. Urdazubi, Euskal Iztunak, gutxi gora bera, ba, bueno, ez du txisteri gengo. Zera, orduan, nolabait ere, egunero, badoazela, ez da, Iruñara. Eta eguneroko desplazamendua gira, baina horiek ez daude Urdazubin festak antolatu behar direnean. Hor, ja, kulturgintzara begiratuko bagenu, ez da, eta hori bere garaian ekimenentzat eta egindako azterlan batzutan esaten genien. Garai batean herrigintza eta euskalgintza aktibatzen zuten, herri txikietan aktibatzen zuten sektore formatu horiek, gaur egun lan mugikortasuna medio ez daude presente herrian. Agian Donostian bai, bueno, ba, enplegua dagoelako. Beste udalerri askotan ez. Eta horrek zer pentsatu amamerko liguk ere, etorkizunean euskalgintza piztuko duen, ez, ba, muskulo edo gihar sozial horri horren densidadeaz gogoeta egiterakoan. Edo zein kasutan, Iruñara begiratzen badugu, ikusten duzu Iruñaren eragin eremua zeinen zabala den, ezta? Baina, bitxia bada ere, gehiago du, iparraldetik, hegoaldetik baino. Hau da, gehiago mugitzen dira, ezta, edo eragin eremua euskara mintzo den lurraldetik desplazamendu gehiago dago bestetik baino. Ba. Konsiderazio horre beste batzutara garamatza. Begiratzen baldin badugu Donostia, bueno, Gipuzkoatik Bilborantz doan beste eremu urdin hori, guri gustatzen zaigu esatea hor dagola zera, ezta? 8. hiriburua. Hori biztanleria konzentrazioa da, eh? Alegia, Durangaldea edo nahi baldin baduzue Debagoiena eta Zornotza Moribeta artean metatzen ari da gaur egungo industria berritzaileena, metatzen ari da era berean ere etxe bizitza parke gero eta handiago bat, eta metatzen ari da gero eta gazte titulatu gehiago. Euskaldunak, euskaraz formatuak, eta hor, trinkotasuna adierazten digunek, eta hauek Europako indizeak dira, biztale trinkotasunari begira, hor badago 8. hiriburua. Eta zorionez, ba, euskaltasunaren inguruan gorpuztutakoa, gero ikusiko dugu gure adierazle demografikoekin belaunaldi euskaldun horrek zenbateko biziropena izango duen. Baina, eta beraz, hau da euskal geografia gaur egun begiratu ezakegu ere Tutera ingurura, eh? Baina bereziki zera, ezta, kostaldeari begiratzen badiogu, ba, hau da ikusten duguna.
Eta nolabait ere honek impacto handiak ditu. Metropolizazioaz beraz hitz egiten dugunean hori da, lehen ikusi dugun ehuneko 60 eta nahi bat zuen 65%-eraino eraman daitekena, metropolizazioa handi bat, eta nolabait ere eremu espazio berriak, bera erreferentzia berriak sortzen. Bueno, hemen ja hauek txikiago ikusten dira, eta pena da, bueno, lurraldetik kanpo jaiotako biztanleria Ego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, ez da? Bueno, azkenean, zer ikusten dugu? Eta erreparatu jozue honi, goiko zuen ezkerreko grafikoan, zera, ez? Ze banda zerari, ilunari, ez da? Ba hori da, lurraldean bertan jaiotako biztanleria. Bai, lurraldean bertan barka. Gaztela eta Leonen jaiotakoa, bai hori da. Gaztela eta Leonen jaiotakoa. Ikusten duzu proportzionalki zenbat txikitu den Gaztela eta Leonen jaiotako biztanleriaren proportzioa. Eta aldiz esate baterako, ba nabarmen hasi dira, ba beste batzuk eta hoien artean noski, ba hegoamerikarrak eta afrikarrak. Bueno, hor, Gaztela eta León, urrengoa Extremadura da, urrengoa Andaluzia da, Galizia, ezta, Espainiako beste regioak, eta ondoren hasten gara, ja, Amerika, Afrika, Europako batasuna, eta Asia, ezta, Asia-Ozeania. Asia-Ozeania da BB-ko gris hori, ondoren Europako batasunekoak horiak, berde argitxo hori Afrika da, ondoren Amerikakoa datoz, bai? Ordan, ikusten duzuen bezala, ba, 1978an ia existitzen ez ziren kolore argi hoiek, ez? Ba, 2018an ba biztanleren herena dira. Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo sortutako Euskal Herritarren herena. Eta beraz, hor aldaketa kualitatibo handi bat dago. Azken batean, esan dezagun, hizkuntza eta kulturaren inguruko lana handi bat eginda, baina gure artean bizi da jende multzo zabal bat, ez duena lan hori ezagutu. Esate baterako, ez da? Bale. Bale, Ipar Euskal Herria begiratzen baldin badugu, tira, bueno, gauza asko izan daitezke, baina begiratu duzue berde argi horri. Berde argi hori da Ile-de-Francen jaiotako herritarrak. Ipar Euskal Herrian bizi direnak. Ile-de-France da Paris eskualdea. Bueno, ba, horiek dira, ba, biztanleriaren 10%-a Parisen jaiotakoa da, zera, ez da, Ipar Euskal Herrian. Datu gehiago badaude, ikuspegirekin ere txostemat argitaratu genuen datu ineditoekin, nun ikusten genuen, lanerako adinean zegoen Ipar Euskal Herriko biztanleriaren 100%, buruan ez dut zehazki esango, baina 100%-ko 40 inguru Ipar Euskal Herritik kanpo sortua zela. Gaur egun Ipar Euskal Herriaren lanerako sasoian daudenen, 140 eta adintartea jeiste badugu 29-ra 145-ra igotzen da. Igotzen zen, datuak eguneratu gabe daude. Bueno, eta, klaro, gero hori guzti hartuta esan genuen, bai, baina non konzentratzen dira? Bazen ikustera non konzentratzen dira? Zer, gean, 110 usurbilen ez da arazu. 110, esan genuen, ez da papatean, da, nolak ere, bizikidetzari begira ez du tensio berezirik eragiten, ohituta gaude. Baina non konzentratzen dira, eta berezik hemen zer ikusten dugu, konzentratzen dira, ikusten duzuen bezala, gehien gorriak dira, eta hori Nafarroa Erriberan. Bai, eta beraz, hitz egiten denea, etorkinak, eta ez dakizera, eta Bilbo, ez ez, etorkinak Nafarroan daude, eta seguraski hor dago lan handi bat egiteko, seguraski, esate baterako, lab sindikatuak, Huerta de Peraltako borroka martxan jarri zuenean, hori oso gogoan zuen, eta oso ondo ezagutzen zuen, beste-beste gure datuak ere bazituztelako, ez da? Eta hor ari da sortzen, seguru aski, prekarizazio eszenario larrienetako bat gaur egungo Euskal Herrian. Behar bada, gure ekonomia industrialean, Gipuzkoakoan, imaginatzen ez dugun, lan baldintza, lan ordain, eta alakoekin, ez da? Eta tira, horrek, hainbat ondori izango ditu, ez dakit luzatu nahiteke, baina ez dut, lau minutu, adibidez hemen, herritar berriak non ari dira kokatzen. Eta hor mapa bat egin genuen, eta nolabait ere ikusteko, esate baterako, begiratzen badiozue ezkerrean behan dagoen mapari, hor,
Espainia edo Frantziatik iritsitakoak, bereziki konzentratzen ari dira, ikusten duzuen bezala, Ebro arroan, eta Lapurdiko kostaldean. Bai, Espainia eta Frantziatik iritsiak, horaria, etorkin asko eta asko, alegia, Madriden bizitu dira, lortu dute herritartasuna, eta migratu dute lanbila Nafarroara. Begiratzen baldin badugu aldiz, atzerritik iritsiak, eta atzerritik iritsiak izan daiteke Estatu Espainoletik kanpo, eta Frantziako zenbait datu ere bagen euskan, ez erabat ziurrak, ba, ikusten duguna, zer da, ba, atzerritik iritsiak bereziki Ego Euskal Herrian kokatzen direla, eta bueno, ba, horrere, ba, bueno, zonalde industrialak asko, eta gero Nafarroa, hegoaldea. Hori, zera, ez da, Eskumako beheko kuadroan. Eta gero, Eskuman, baina goian dugun kuadro horretan, daukaguna da, bueno, inguruko lurraldetatik etorritakoak, ingurukoak izan daitezkeela Euskal Herrian bertakoak edo, bai? Eta horri ikusten dugu, ba, nolabait ere Ipar Euskal Herrian landetatik joandako biztanleria eta esate baterako ikusten dugu Arabaren kasuan eta Nafarroaren kasuan, ba, asko eta asko bertako biztanleria dela, ba, bizilekuz mugitu dena, bueno, eta alakoak. Bueno, ez dut ja hortik zera. Beraz, nolabait ere badugu, ez, datu hauekin adierazi nahi zuen gauza bakarra zen, ba, hasierako ideiara baldin bagatoz, ba, nolabait ere gure demografiak iragartzen diguna, eta bueno, eta ez ditugu ikusi, egia da, eta ez ditugu sartu, baina ikusten baldin badibu adibidez, biztanleriaren titulazio konzentrazioak, momentu honetan titulazio akademiko jasoenak, nolabait ere gure ekonomiari begira, konzentratzen dira lau ere mutan. Duela hogei urte, hogeita mar urte, ez, duela hogei urte, eskualde guztietan zegoen industria bat, eta beraz bat zegoen jende titulatua lanbide batean edo bestean. Une honetan, industria hori konzentratzen ari den aldetik, biztanleria titulatuara konzentratzen ari da, horrek beste segregazio batzuk dakartza. Bai? Eta bar, bueno, hor sartu gabe, zer ikusten dugu, ba, nolabait ere, ba, bueno, gure lurraldean tensio batzu biziko direla, eta etorkizunean hauek areagotu egingo direla. Gure galdera, erantzun beharko ditugun galdera hoietan, joku zelai hau hartu beharko dugu aintzat. Beti gogoratuz, guk egiten duguna izango dela etorkizuna. Edo alde neurrian ekiten badiogu, ba, izan daitekela nahi dugun hori, ez da. Zerak, este, amaitzeko bi aipamen txiki, alde batetik, zera, bere garaian, zera, Ezkerra Berri Fundazioak gonbidatuta eta antolaketan parte hartu zuen gaindegiak eta hartu genuen, eta bueno, ba, familia politikez eta halako lan bat egin zen, dabar, eta Martaren irakasle uste izan zen Ana Cabré ekarri genuen, eta une batean nola kafe hartzen, aldetu nion, ja jubilatzea hartzegoen, Esan nio haizu, eta jo, lurralde desoreka, eta pentsatuz Katalunia sekulako arazo daukate Pirineoan, sekulakoa. Eta esan, jo, lurraldea, eta esan zia, ba, egin behar duzuen gauza bakarra da, herri hoietara iristeko errepideak ondo mantendu. Beste guztia, eta nisera, nola utziko diogu guk Pirineoari, udalerri euskaldunei, eta bar, usten, biztanlez galtzen, ez? Euskaltasuna, euskal kultura, batetik, bestetik, lehen gai, zera, ez, ondasun natural izugarriak, ez nezari guztiapen ekonomikoaz bakarrik, hain ez, etorkizun iraunkor bat ibera, nola utziko digu ustutzen, eta hor, nola baitere nik bai izanuela txoke garri bat, ez hau da, ez, nola baitere, Euskal Herria helburu esaten dugunean, ez, zerbait esan nahi dugu, gaur egun, eta orain arte behintzat, ba, demografia alorrean aipatu izan ez dena, eta egia da, politikoa da, baina ezin diogu ikuspegi politiko horri ies egin, seguraski gero beste ikuspegi politiko batzukin bateratu beharko duguna. Eta beraz, elementu hori gehitzen diot gero, eta amaitzen dut, loreak esan duenarekin. Eta da, nolabait ere, lurraldea gorputzak dira, gorputzak, ez da, zanpatzen dute, bizitza ematen diote, eta nik horri gehituko nioketan ere azken aldiko bakarkako gogoeten elementua da, bai, baina gorputzak artikulatu egiten dira, elkartu egiten dira, sareak osatzen dituzte, sare horien bitartez erabakiak gauzatu. Eta beraz nik uste dut, gorputzez hitz egitearekin batera, euskal ikuspegi batetik lurralde eremu iraunkorra izateko kondizio guztiak dituen lurralde honetatik,
askoren atxikimendua bereganatzeko gaitasuna izan duen lurralde honetatik etorkizuneko erronka artikulazioa dela, estatuek esaten dutena, esaten dutela ere. Eta hau da, esateko neukana, eta eskerrik asko zuen erretagatik. Ba, eskerrik asko, Imanol. Eta bueno, goain txanda txiki bat irikiko deu galdera pare bat, edo hiru, edo zerbait iruzkin du, edo komentatu, edo nahi izatea. Animatzen denak, esku altxa, eta... Kepa. Aurkeztu duzun mapa horretan, a ber, noraino mobitzen dan jendea hiriburura lanera joateko. Ematen du mobitzen dan guztiak beti joaten direla hurbileko hiriburura. Baina kualitatiboki, kuantitatiboki txikiago izango da, baina hiriburuen arteko ere mugimendua ez da txikia gaur egunean, badator fuerte eta bero beste fenomeno are txikiagoa, baina ja kualitatiboki agertzen ari dana da jendea kanpora ateratzen dala ere, osea atzerrira, eta hori asko igual zuk esan duzuna, ba, ondo formatuta, guk uren ikuspuntutik ikergazte horiek gero ta gehiago ari dira kanpoan lan egiten. Bueno, besterik gabe badakit kuantitatiboki ez dala esanguratsu izango, baina fenomeno horiek ere badirela, ez da? Bai. Gazte emigrazio saldoa positiboa da Euskal Herrian. Joaten direna baino gehiago datoz, baina ez da etxera itzultzen direlako, eh? Joaten direna, joaten dira, ez dira itzultzen, eta datozenak lan bila datoz. Gazteak dira, Ego Amerikatik edo Afrikatik, esan nahi dor, mugikortasun hori, bai, datu zehatza dauzkago zitutek arri, baina bai, alaxe da. Bai. Ipar aldean zesanik ez, Ipar Euskal Herrian. Beste inor? Martari denbora kentzen ari natzaio eta... Kafeai. Atxedena hori. Nik labur erantzuteko, apuntatzeko, bukaran esan duzu, eta, bueno, juntzara irudikatzen, nolabait, esango dugu neurri batean, bueno, gauza berriak egon dira, baina espero genuen zera joera orokorroiek ere hemen ikusten direla, ez? Urbanizazio estremoa, bueno, gauza guzti horiek. Bueno, konzentrazioak, bai migrantenak, bai, ez? Gauza guzti horiek. Ze tentsio sortuko dira, esan duzu, tentsioak sortuko dira. Izendatu itzazkezu, 3, 4, 5. Tentsioak... Ze ere mutan? Era bat baino gehiagotakoak, eta askotan alegin bat egiten dut, nire kultura politiko abertzalea ez espresatzeko gehiegi, ze egia da kategoria batzuk etortzen zaizkit eta agian ez dira beti egokienak gaur egungo mundu zar berri honetan, ezta? Eta hori esaten dudanea, klar, egia da niri berala zer datorkiten, lehenengo tensioa zeintzu dira, kulturalak, diot, joe, guk herri bezala irauteko egin dugun alegin guztia egin da gero bapatean gure alegina ulertu eta eskertuko ez duen bat jan beharrean datorrelako eta ez daukalako besterik ez ulertzeak sekulako frustrazioak hartzen digu, eta beraz hor ulertzen dut tensioa dago, egongo da eta hori bideratu beharra dago. Baina niretzat tensio hori baino seguru aski gordinagoak izan daitezke, ba, esate baterako zahartze tasa oso altuak dauzkaten zonaldeetan bakardadeak eragingo dituenak. Hori tensio mota bada. Beste bat izan daiteke, ba, bueno, ikuspegi urbanistiko batetik ere, ba, segregazio jatorrien araberako, edo errentaren araberako segregazioak ekonomia
urriko kontestu batean, ba, ze, bueno, galera ekarriko dituen, edo ze nolabaiteko getizazio ekar ditzaken, bo, dagoneko Baiona inguruan, ez, ba, aipatzen direnak, esate baterako, edo Bilbon, edo. Ez dakitez, alakoak, ez dakitez, ez dakit, nik bi hoiek datozkit, bueno, beste bat adibidez, eta ez da asko aipatzen, baina, bueno, da, zer gertatzen da orain zartze olatua handi bat egongo da. Zartze olatua handi horretan, ba, seguraski, bueno, ba, gure, osuntan, ba, nire buraz hitz egin da, ba, gure amak suerte izugarria du, ze hiru semeak bizitzaizkio etxetik, ba, 5 kilometroko zera batean, eta edo zen gauzetarako hor gaude. Baina asko daude, menin Donostialdeko udalerritan, ba, bueno, ba, gian Extremaduratik etorriak, seme alaba, ja, azizaizkio, Bilbora juntzaizkio lanera, eta hemen ez daukate sare sozial oso zabalik. Eta horiek bakarri daude, elkar laguntzen dute, eta baina asko eta asko ez gara jabetzen, hor badagoela emakume multzoa handi bat, adina handikoa, bere sare soziala galdu duena. Ba, migratu behar izan zuelako, eta etorri zenean, ba, gian etzelako, etorri, batzuk zorionez etorri ziren familiaren arrastua, baina batzuk ja itzuli zaizkio bere herrira, hori Katalunian hortaz asko dakite, eta hori aztertuta dago, eta orduan, adibidez, egoera hoiek, ez? Begia jarriko dugu, ez, migrazioak eragiten dituen bakardade hoietan, esate baterako, dakit, ez, era hortako tensioak ere bai, semealabak hasi behar sare soziali gabe, ez, hori ere klasiko bat, ez, gai hauetan, ez dakit, ez, olako kontuak aipatu litezke. Bestetik ere, ba, dudari gabe, lurraldeak ustea, ba, lurraldea usten duzu momentutik, bueno, kapital kultural izugarri bat galtzeaz gain, galtzen ari zara ere, etorkizun iraunkor batean, Nafarroak su hartu du. Badakigu, ez, da, bueno, errigorak zorionez gogorarazi digu, Baina galdu da, lurra ez delako gobernatu. Han ez dagolako inor, ez? Orduan, alako tensioak ere bai, bueno, trebetasunen sofistikazioak ekarriko duen nolabait ere, ba, formatutako jende askoren inutilidadea. Nazta? Bueno, hori 2010-an ikusi genuen, eta bueno, aurre jubilazio egin eta bideratu zen, ikusiko dugu aurre jubilazioetako dirurik ez dagoenean, ze alternatiba eskaintzen diren, bueno, ez dakitez, eskat, alakoak, baina improvisatzen ari naiz, Ez da, ez iazue hartu akademikok zorrotzekin, ez ez. Ba, kafe hartze jungo gea, bai? Bira, anekdota batekin amaituko dut, begira, zera, Donibane Garazi, Baigorri inguruan, bada erizain, bazen erizain talde bat, ikustetu baldik bolondresak, denak, gehienak, apaiza, emakumeak, eta, bueno, alakoak, eta baserrietan bizi ziren etorkin frantsesak, erretret hartu, berroita mausturterekin, erositu baserri polit bat mendipuntan, zer modu zebiltzan, zaintzen zutenak, asko eta asko, etxean bakarrek hiltzen zirelako. Hau da, mendian bizi dira, astean behin jisten dira, Lidelera, erosketak egiten dituzte, mendira itzultzen dira, Baionan egiten dut aixialdia, baina Baigorrin bizi dira. Baigorrin edo Aldudeko Baiaran eta alakoetan etxe politetan, ez da? Eta ja harinez, hamarkada bat eta gehiago bada, ordurako ja veteranoak ziren lan horretan, eta bazuten kezka izugarri bat, hain zuzen ere ondo bizitutako jendea, sare familiarri gabe jarri dena bizitzen inguru idiliko batean, erabat bakarri dagoela, ez da? Don, hori ere Euskal Herria da. Bueno, kafearen bueltan zeiko dugu. A ber, bueno, 11:05 bueltatuko gara. Eta Marta Luxanekin, segiko dugu.